Ongi etorriak berriro, Goierri Eskolako Matematika bideo saioetara. Oraingoan, funtzio deribatua definituko dugu. Bueno, orain arte, funtzio baten deribada puntu batetan definitu dugu, eta puntu horren albo limite, albo deribadak ere aztertu ditugu. Oraingoan, funtzio deribatua orokorrean hartuta azaldu egin dugu. Funtzio batek, bere izateremeko puntu bakoitzean duen deribatuen balioa kalkulatu beharko bagenu, orain arte ikusi dugun erabiliz, hau da, puntu bakoitzaren deribada kalkulatu, puntuz puntu, puntu kopuru aina limite kalkulatu beharko genituzke, hau da, beste hitzetan esan da, infinitu limite kalkulatu beharko genituzke. Bat, x-aren balio posible bakoitzerako, eta infinitu x balio posible daudenez, ba, infinitu limite kalkulatu beharko genituzke. Baina hau egin ordez, x puntu orokor batentzako f-ren deribatua kalkulatu dezakegu. Horrela egingo bagenu, ez genuke balio bat lortuko funtzio berri bat baizik. X-en balio bakoitzari, f funtziaren deribatuaren balioa puntu horretan egokitzen diona. F funtzio deribagarria bada, zuzen errealeko a tarte irekian, funtzioaren funtzio deribatua, x tarte horretako puntu bakoitzari, funtzioaren puntu horretarako deribatua egokierazten dion funtzioa da. Funtzio hori f'x adierazten da. Erresa ulertuko duzue adibide baten bitartez. Demagun, ondorengo funtzioaren deribatua kalkulatu nahi dugula. Fx berdin rx. Bueno, definitu izan dugu zein den deribada puntu batetan. Puntu orokor hori fx hartze baldin badugu, egingo duguna da limitea h0-ra jotzen duenean, f a gehiatxe esate genuenean, jarriko dugu f x gehiatxe, ken f x funtzioa, zati h. Bai, puntu konkretu batetan zehaztu beharrean, x puntu generiko batetan adieraziko dugu. Hori horrela izanik, limite hori kalkulatzen saiatzen gara. Hau da, f x gehiatxe baldin badugu, eta funtzioa erro x baldin bada, hemen izango genuke erro x gehiatxe. Ken fx, dala rx, zuzenean, zati atxe. Ondo da. Limite hau ebazteko, egin beharko genukena izango litzateke, erro horien kenketaren konjugatuarekin bai bidertu eta bai zatitxo. Hori da, ondoren adieraziko dudana. Batetik izango genuke, erro x gehiatxe, ken erro x, bider, erro x gehiatxe, gehi erro x, eta beran ere berdinarekin bidertu egin beharko genuke. X gehi atxe, gehi erro x. Ondo da. Hori horrela izanik, kalkulatzen jarraitzen dugu. Goran, a gehi b, ken, markatu a, ken b, bider a gehi b daukagunik, horren emaitzen zango da, a berbi, ken b berbi. Hau da, erro x gehi atxe, horren karratua, ken, bigarrena erro x-en garratua. Zati, h, bider erro x gehi h, gehi h, bider erro x. Ondo da. Bueno, limitea h0-ra jotzen duenean, goren, x gehi h, ken x. Eta beran, hemen biderkatu egin dut, baina hobe h separatuta edo faktore komun atera eta uste bali madugu, horan txikusuko ez zuzatik, ongia. Beraz, limitea h 0-ra jotzen duenean, eta goran izango genuke x gehi h ken x, h. Eta beran, h bidar, erro x gehi h, gehi, erro x. H horiek simplifikatu ditzakegu, eta geratzen zegoen emaitza izango litzateke limitea h0-ra jotzen duenean, goran bat, eta beran, erro x gehi h, gehi, erro x. Ondo da, limite hori kalkulatzea baldin badugu, hau da, h0-ra jotzen baldin badu ordezkatuz, izango genuke bat, zati, erro x gehi 0, hau da, x, gehi, erro x. Eta hori da, bat zati, bi aldiz, erro x. Bueno, ba, erro x-en funtzioaren deriba da, hemengo funtzioa daukagu, bat zati, bi aldiz, erro x.